Ia prest, bai. Hasi da leia. Hasi da beraz erlojupeko estropada. Lau bizkorrenak, lau honenak biharko final handian izango dira. Hor dira bizkaitarrak. Euskotren Ligan askotan ikusi dituzue lanean. Eta hortxe dira, Aiala Uribe Larrea. Patroilanetan prestatzailea Gonzalo Soto. Esperientzia handiko gizona, arraunlari bezala ere bai. Duela gutxira arte, Kaikuren goraka da. Bere eskutik hasi zen. Pasamortutik pasa eta gero, urte askotan kilikolo ibili eta gero, Gonzalo Soto hartu zuen hor behekaldean, Txirri Patroi veteranoaren laguntzarekin poliki beti gora etorri, eta Jose Luis Korta fitxatu eta gero, bera, hor txaritu zen lehenen urte horretan zubilan egiten, Jose Luis Korta laguntzen Kaiku taldea indar berritzeko prozeso horretan. Eta hemen Hondarribia, Josema Arrizabalaga prestatzailea, eta honen hiru alaba barruan lanean, hiru aizpa beraz. Oiane, Maialen eta Irati. Hau, baserri, azpimarratzekoa da. Nik uste dut historikoa izango dela, Bai, familia nia zatik guzi-guzia gor barruan, amar ez da urruti biliko, Noski. Zenba lan inote duen amaik. Hau guztiak horre mantentzeko. Bizkaia lanean da, Hondarribia ere bai, urrengoak Zumaiarrak izango dira. Bizkaikoak 57 paladan atera die irterako txampo horretan, eta Hondarribiarrak 54 zertxo bat laseixiago, eta orain Zumaia. Joseba Urbieta dute prestatzaile, Maider Urbieta patroi lanetan. Eta hor da Zumaia. Hiru ontzi beraz lanean, eta hurrengoak Pasaitarrak izango dira, San Juandarrak. Hor dira, Telmo deune izenarekin, baina txuriz Zumaiarrak, eta Urbieta patroi lanetan. Eta San Juandarren ontzi arroxare prest da. Inez Etxeberria, Mari Etxaberen emastea, patroi lanetan, eta Maite Zunzunegi, entrenatzailea, Batelerak, ikusten duzu ez jartzen duen horrontzian. Batelerak, baina traineru barua, Maserri. Bai, Bateleran ibilitako neskak, emakumezkoak, baina oain ontzi handian gaurko lan honetan, Hortxe dira, San Juandarrak, eta favoritoen multzotik beste hiru ontzi falta dira. Orio, beste lau, Orio, Astillero, Galizia eta Getaria Tolosa. Oriotarrak izango dira beraz jarraian abiatuko direnak. Prestatzailea Beloki dute, eta patroia Nadete Agirre. Eta berehala izango dira irtetzeko pronto Oriotarrak. 10 segundo barru hain zuzen. Prest dira eta berehala mesua jasoko dute. Hor da txiki trainerua prest. Eta badoa Oriotarrak. Eta ipagarria hemen hor direla Ainoa Gozategi, Ibon Urbietaren emastea, Eder Etxeberriare bai, Josean Aizperoren emastea, eta ederki ezagutzen dute hauek arraun mundua, olimpiarreran aritutakoak ere badira asko, eta orain traineruarekin hortxe lanean, hor dira Oriotarrak. Eta jarraian Astillero abiatuko da. Astillerok aurreko bi ediziotan bigarren postua lortu du, Galiziarren atzetik. Aurten ez dirudi maila horretan ibiltzeko moduan izango direnik, baina hortxe dira, San Jose 12garrena, ontzian irtetzeko prest, Kantabriarrak.
Bandera gorria. Behera. Badoaz beraz. Hortxe dira astillerokoak. Jose Luis Cruz dute prestatzaile eta Zara Vázquez patroi lanetan. Hor dira Kantabriako urdinak. Hauek 47 paladara, ez? Aurretik Orillo 44, Pasaido Nibane 46, Zumaia 47, hor da bitzate, 44 eta 47 palada bitartean orain arte atera dien ontzi guzia. 5 minutu eta 40 segundo bizkaitarrak lanean hasi diren ezkerostik, eta antxe dira poliki hurbiltzen kanpokaldeko balizara lanari ekiteko. Eta irtera puntuan urrengoa Galizia izango da. Hortxe dira galiziarrak. Abiatu dira galiziarrak. Laura Hermo patroi lanetan eta Kurra entrenatzaile lanetan. Eta maniobra egiten hortxe izango da Bizkaia 6-0 lau denbora Bizkaitarrentzat. Ziabogan Bizkaiko ordezkaritzarentzat beraz ordalen datoa 6 minutu eta 4 segundo. Hemen dira galiziarrak. Eta favoritoen multzotik bakarra falta da. Lanari ekiteko Getaria Tolosa hain zuzen 8. ontzia izango da. Javier Etxabek prestaturikoa. Hemen ari gara ikusten bien bitartean Bizkaitarren maniobra hori. 6-0 lauko denbora markatu dute. Eta Jose Luis Erkizia antzematen da, kanpokalde horretan mugimendu pixka bat. Bataz bestekoa hemen irtera puntuan 5,6koa ematen digu abiadura, baina boladarik handiena 13koa. Hemen txedira Getariarrak, beti bezala lasaietan orain txampa bizia hasieran, gero islatik pasa eta gero beste ritmo batean aritu beharko dira jakina. Hor da, Esperantza trainerua, gogo galantarekin, goze galantarekin, Getaria Tolosako emakumeak posibilitateak badituztelako bandera bila leian sartzeko. Erne Hondarribiaren denborarekin Ziaboga garaian 6-0 bat Hondarribiarrentzat, Bizkaia baino 3 segundo azkarrago. 6-0 bat Hondarribiarrek markaturiko denbora, hortxe maniobra eta orain poparian arituko dira. Hondarribia elkarteko gizonak trebeak dira hortan, ea neskak nola moldatzen dire. Favoritoak abiatu dira, orain beste 6 ontzi datoz. Artabria, Ferrolgoa lehenengoz, gero Torrevieja, Valentzia, Ogrobe, Betulo eta Badalonako Nautiko. Zumaiarentzat denborarik onena maniobran 5 eta 54. Aixa hobetu dute baserri orain arteko denbora sorta. Hondarribiren denbora 7 segundotan hobetu dute eta Bizkaitarren 10 segundotan 5 eta 54 Zumaiarrek lan erditan eginiko denbora. Bai, pixka bat hori da zeintzekoak, hemen multzu honetan azken atera dien Galizia eta Getaria Tolosa, hor dago Zumaiak, Zumaiako neskak ere Euskotren Ligan zehar Galiziarrak irabaztea lortu dute, eta pixka bat horiek daude begiz jota hemen zeilkapen leku hauetako, ez?